Zeure tapauka edo jertzeak zeuk egitea gustatzen bazaizu, gaurko saioa ere, gustatuko zaizu gaurkoan, kosekonalfa.com aurkeztuko dizuegu. Gainera euskarazko tokiko hedabideen munduan ere sartuko gara Goienaren eskutik. Deba Goieneko komunikazio kooperatibak paperezko prentza, irratia, telebista eta internet ere erabiltzen ditu tokiko informazioa hedatzeko. Zuekin, Nik Dini. Kaixo, gaur internet albo batean utzi eta joskintzan arituko naiz. Zertan bereizten da kosekonalfa.com ohiko denda virtual batetik? Kosekonalfa es una plataforma comercial basada en comunidad. Se diferencia de una tienda virtual, en que una tienda virtual es simplemente un escaparate en el que hay una compra y una venta, y Kosekonalfa lo que hace es intentar centrarse en comunidades que ya existen, comunidades de gente que le gusta la costura, que le gusta la ropa, que le gusta la moda y que le gusta hacer cosas con esa moda, ¿no? Entonces, en base a esa gente hemos creado, por un lado, una tienda con algunos elementos que se utilizan para realizar ese tipo de actividades, que en este caso son las máquinas de coser, pero por otro lado lo que hacemos es dar a esa comunidad una serie de elementos para que ellos interactúen entre sí. Zer eskaintzen dio Kosekonalfak bere komunitateari? La plataforma comercial nosotros definimos como tres ejes. Por un lado está AlfaShop, que llamamos AlfaShop, que es la tienda propiamente dicha. Luego está la parte de comunidad, en la cual ofrecemos diversas herramientas. Entonces, dentro de lo que es la parte de comunidad, tenemos por un lado el mercadillo, que es un espacio en el cual a cualquier persona le permitimos que venda sus creaciones. También disponemos del tema, permitimos que se generen blogs, no a todo el mundo. No queremos, porque no somos una plataforma de blogs, entonces lo que hacemos es, si alguien quiere crear un blog, le pedimos, dinos de qué vas a hablar, dinos de qué vas a tratar, porque lo que queremos es que esté vivo. Con los foros es lo mismo, permitimos crear un foro y incidimos en el tema foros porque realmente lo que se está utilizando hoy en día en Internet en este tipo de comunidades son los foros. Y como tercer elemento, nosotros diferenciamos la parte de fidelización y atención al cliente. Y es una forma de decir, siempre hay personas detrás, tenemos un web chat en vivo, tenemos el teléfono bien clarito, es un 902, cualquier persona, cualquier duda, estamos ahí, incluso hacemos un seguimiento de los posibles problemas que pueda haber, hacemos un seguimiento de ellos, ¿no? Herri aldizkariek tradizio handia dute gure artean. Tokiko informazioa bertatik bertara jasotzen dute eta esan daiteke gehienetan herriak herriarentzat egindako produktuak direla. Denborarekin hasieran aldizkari txikiak zirenak hobetzen eta handitzen joan dira. Horren adibide bat Deba Goienan aurki dezakegu. Duela urte batzuk eskualdean zeuden herri aldizkariak batu eta komunikazio enpresa handi bat sortu zuten, Goiena Kooperatiba. 80ko hamarkadan loraldia handia izan zuten euskarazko herri aldizkariek. Informazioa baino euskararen alde egitea zen haien helburu nagusia eta herriko albisteak aitzakia baino ez ziren hartzaileak euskaraz irakurtzera ohitzeko. Denborarekin aldizkari horiek profesionalduz joan dira, hizkuntzari lotutako helburua ahaztu gabe, ahalegin handia egin dute tokiko informazioa duintasunez eman eta irakurlei kalitatea handiko produktua eskaintzeko. Gaur egun, Euskal Herri osoan 40 tokiko aldizkari daude, batzuk herri mailakoak eta eskualdekoak besteak. Azken ikerketen arabera, beldurrik gabe esan daiteke, bakoitza bere esparruko hedabide liderra dela. Aldaketa teknologikoak haiengan ere eragina izan du noski. 40 aldizkarietatik erdiek baino gehiago dute presentzia interneten, eta batzuek irrati eta telebista lokalak ere sortu dituzte, benetako talde multimediak eratuz. Seguruenik, Deba Garaiko eskualdean aurkituko dugu adibiderik arrakastatsuena. Bertako Arrasate Press aldizkaria aintzindaria izan zen bere esparruan.
Gaur egun, inguruko herrietako aldizkariak bezala, eskualde osoko informazioa ematen duen Goienkaria astekarian txertatua dago. Goienkariaren atzean, Goiena komunikazio taldea dago, eskualdeko informazioa euskaraz lantzeko sortutako kooperatiba. Goienkariez gain, kooperatibak Goiena telebista, Arrasate irratia eta internet bidezko zenbait proiektu ere kudeatzen ditu. Zer da gaur egun Goiena? Goiena gaur egun da komunikazio talde bat, Debagoieneko entitate eta pertsonei komunikazio beharrak asetzera bideratuta dagoena, eta kultura, aisia inguruan ere behar batzuk sortu dira, eta horri ere erantzuteko asmoz sortua dena. Elkarlanean oinarriturik eta euskara hutsean. Beste hedabide asko moduan, edo multimedia izatera heldu garen hedabide asko moduan, papera gurean bazen oinarri bat, lehen baino gehiago segurunik, orain hedabide bat gehiago da, egia da hedabide oso garrantzitsua dela, da gure kasuan buzoiz banatzea oso eraginkorra da, zela baita esaterrenia etxe guztietara heltzen da, etxe guztietako sukaldeetaraino heltzen gara horrekin, eta gainera da medio bat, internetez bezala edo beste medio batzuk ez bezala, beti dagoena mai gaine batean, ez? Eta ez dago jakin beharrik HTTP 2 sartzen, eta 80 urtekoek ere irakurtzen dute Goienkaria. Guretzako oinarri sendo bat izan da, hor kazetariak zaildu egin dira gainera, eta eraginkorra izateko produktu nabarmenena edo da. Tokiko hedabide batek zein abantaila eta desabantaila du hedabide erraldoi batekin alderatuta? Abantaila eta desabantaila gauza bera izan daiteke azkenean. Abantaila da alde batetik anitza izatea, denekin elkarrezketak egitea, denendako elkarrezketak egitea, etxean egiten dugu etxetik eta etxekoendako, dena batera. Abantaila da eta desabantaila ere, ze askotan nahiago izango genuke El Mundoren editoriala izan, eta jakitea nola idatzi behar den, ez da erraztasun handiagoarekin, zeren alde eta zeren kontra. Guk kontra gutxitan idazten dugu. Informazioari errealitateetik ihes egin barik, baina egia da oreka pisu badela guretzako, eta sinisten dugu orekan, eta horregatik sinesgarriago ere garela badakigu.